Gaur hemen mobilizatzen ari gara euskal preso politikoen eskubideen alde. Ba, bizirik, osasuntxu eta etxean nahi ditugulako. Horregatik, ba, etorri gara, ba, preso politikoei aplikatzen zaien salbuespenezko espetxe politika hori kritikatzera. Espetxe politika horrek erabat ankerra dalako, politika hori, erabat krudela dalako, eta espetxe politika horrek ba, gaixotzen duelako, eta espetxe politika horrek eriotzera ere eramaten duelako, ba, Igor Gonzalezen kasuan ikusi dugun bezala. Espetxe politika ankerronen ondorioz, 20 pertsona, 20 preso hil dira espetxeetan, beste 13 preso ba, gaixorik eta erabateko askatasuna eskuratu gabe hil direnak, eta 16 dira dispertsioaren politikak eraildakoak. Beraz, gaur iruditzen zaigu badela momentua konponbideak eskatzeko, eta konponbideak eskatzera gatoz, eta konponbideak emateko erantzukizun zuzena dauka Espainiako gobernuak. Horregatik, Espainiako gobernuari dei zuzen eta argi bat egiten diogu. Espainiako gobernuari esaten dioguna da, denborarik galdu gabe, indarrean dagoen salbuespenezko espetxe politika hori bertan bera utzi behar dela. Badela garaia urrats sendoak emateko. Hau esan da, guk jarraituko dugu, bueno, gaurko honetan izan bidea dinamikarekin bat egin dugu, eta guk jarraituko dugu presoen eskubideen alde dauden mobilizazio desberdinak babesten eta mobilizazio desberdinetan parte hartzen. Urrengo mugarria edo urrengo hitzartzea edo deialdia bihar bertan daukagu Baionan.